Nik datorren nintzen ideia oso zabal batekin, baina badakit basurdeen inguruko zerbait idatzi nahi dudala. Guk geuretik sortuan sartu ginen, pixka bat, interesgarria iruditu zitzaigulako haiangiz daukan potentzia pixka bat literaturan edo antzerkian edo hori dana trasladatzea. Hemen egon da, enteratu naiz, Urdaibai izena basurdeengatik jarri ziotela leku honi. Estuarioan, Oka ibaia estuariora iristen den horretan, basurde asko pasatzen omen dira alde batetik bestera, Busturia alderuntz. Eta hor basurde pila bat egoten omen dira eta egoten ziren, eta horregatik Urdaibai izena jarri zioten erreserba honi. Eta hori jakin izan dudanean, seinale motako bat izan da, oso gauza ederra. Eta basurdeak, natura, basoak, hemen monokultiboarekin arazo larria dago, pinu eta eukaliptuen landazioekin, eta horrek ekosistemetan eta biodibertsitatean nola eragiten duen, eta mundu horretan nabil hausnartzen. Ekimenan barri ukin gendunien, ikusi gendun ekimena, benetan merezi duan ekimena zela batez be, Euskal ekoizlieri bide bat edo bentana bat edaiteko, azken finean ez gara oso herrialde handize, eta eurek bizibilitate bat ukiteko, ze kanpoko ekoizlien lanak etorteiakuz gehizen bat.